is El Celler de Can Roca. Munduko jatetxe honena Gironan dago berriro ere. El Celler de Can Roca jatetxerena zen bart garaipena Londresko restaurant aldizkariak emandako sarietan. El Bulli jatetxeko Ferran Adriak hainbat urtetan lortutako ohorea berreskuratu dute Kataluniarentzat Roca anaiek. Azken 3 urtetan irabazle zen Danimarkako Noma, orain bigarrena da. Italiako Modena hirian da 3. saria, eta Errenterian 4. Mugaritz jatetxean, joan den urtetik maila bat jetxi ondoren. Azakek 8. tokiari eustea lortu du ospe handiko zerrendan, eta nola ez, pozik dira. Hombre, ez teus iristen, hori da importantena. Ez teu konpreitzen nola hori da posible. Ez dakiu nola. Gironako El Celler de Can Roca hartu dio beraz aurrea aurten Danimarkako Nomari. Euskal sukaldariek berriro ere ondo eutsi diote goiari. 2 dira aurten ere 10 onenen artean. Eta zerrenda txalotuan da baita Bizkaiko Etxebarri erretegia. Aurten 44. tokian. Sariotan berrikuntza aipagarriena Latinoamerikako sukaldaritzari eman dioten bultzada. Munduko 50 onenen artean 6 daude, eta Perukoa da zerrendan igoera handiena izan duen jatetxea.